Uran arrai eutzi nahirikan, bagatoz santa eskean. Santa Eskean aurkitzen gara, Urkiolako atian, kopla batzuek ondo kantatzen, ziela zaila gaitian. Kopla kantatzen hastean hemen, eman arren nahikoa lan, pozak txoratzen kantako dugu, gaurko hontan Urkiolan. Urkiolan aurkitzen gara, zuk esan duzun moduan, beti bezala nahi deu portatu, aldanik eta onduan. Hor erten dira bertako alaba, eta gainera umea, hori ez al da guztiok orai pozik eoteko unea. Unean bisitau dugu Urkiola baserria, eta hementxe aurkitu dugu aingerutxo bat berria. Beñat omen du horrek izena, hara nolako mutila, Santa Eskean egunen baten hartuko al du makila. Santa Eskean urten da hemen, Onuta eta Arantza, aingeru hauek ikusi eta bada hemen esperantza. Ikusi arte. Santa Eskean aurkitzen gara, Usatorreko atian, dana merezi dabie eta txintxo saiatu gaitian. Makilak hartu eskuan eta ez gatoz talde makala. Jakinik gaude urtero urtero zai egoten dirala. Beraz oraintxe aurkitzen gara oso leku egokian, ta guk gustora kantatzen dugu estimatzen dan tokian. Horregatikan etxe honetan kantako dugu galako. Nere agurra Josefarentzat nagusiena dalako. Lehen esan dun lez aurkitzen gara. Usatorre basarrian, ta etxeko danak koplatu behar, lehengo ohitura sarria. Esan dozunez egongo omen da, emakume dotorea, seguru nago ez dala izango lanikan egin gabea. Etxe honetan hartu ohi dugu makinatxo bat opari, ahaztu gabe koplatu daigun gure lagun Jose Mari.